dugunez, erabaki dugu beste mundu bat posible dela eta hori aldarrikatzea. Orduan hori da leloa, ez? Beste mundu bat posible da feminismotik eraikia. Ikusten ari gara, hainbat gertaera ilun ematen ari dira, eta beldurrak eta etsipenak sustatzeko diskurtsoak gero eta bortitzagoak dira, baina horren aurrean, feminismotik ere hainbat tresna ere badaude, protokoloak daude, espazioa seguruak ere ahalbideratzen dira, badaude tresnak aurre egiteko. Horregatik pentsatzen dugu, alde batetik sartu nahi dan edo eraiki nahi dan gizarte eredu bati aurre egin behar diogula beste ikuspegi batetik eta beste balore batzutatik, eta da feminismoaren baloretatik eta antirrazismoaren baloretatik. Bai, Tolosaldeako erdigunea izaten da, eta batzutan bai ekintza ezberdinak egiten ditugu herri ezberdinetan, baina bai manifa indartsu bat iteko eta batea gaudela esateko, ez? Naiz da batzutan iritzi ezberdinek izan batea gaude, feministok beti gaude batea, beti gaude eraikitzen gainea. Kontua da gizartek movimentu handi egiten dula, ez? Eta erresistentzi daudela, erresistentzi horiek hausnartu egiten ditugu eta aurrea egiteko hori, feministak beti oinarri berdine daukeu, berdintasuna eta eskubidek eta gure aukerak berdinek izan behar ditugula gizarte guztik, ez? Txurie, beltza, emakume, gizon edo izan. Orduan, feminismon aldetik, Tolosa aldeako feminista guztik bertan biltzea erabakitzea izan dagoengoan. Bai, azpimarratu nahiko genuke, hainbat eragiletatik, hainbat aldetatik feminismoaren diskurtsoak erabiltzen hasita daudela, hainbat diskurtso antifeminista legitimizatzeko eta esaten dudan bezala hainbat desberdintasun oraindik ere gehiago areagotzeko eta guk horri ere aurre egingo diogu. Ezin ditugu ontzat eman diskurtso batzuk, eta oso tentuz ere ibili behar dugu. Alde hortatik, esaten dudan bezala, tentuz ibili behar dugu guk bai, baina baita ere eta irakurriko dugun komunikatuan esango dugu bat ere egiten dugu Tolosaldeako eta mundu guztian borrokatzen eta erresistentzian dauden feminista guztiekin.